Festak antolatu zen azkaldutako gazteek, herriko gaztei aulerazi nahi diu. Iabeteteko hausnarketa egin eta gero, Fangek bere borroka bertan bera uste erabaki do eta bere kidek desmobilizatea. Urte luzetako borroka hontan, kide asko etxeen eskutan erori die, alkoholez eta drogaz betetako gaupasetan. Agur eta ore! Gure agurrak Leitzako festetako gazte eguna arriskuan uzten du. Gure borrokaren lekukoa zuen eskuetan gelditzen da, eta zuei dagokizue eguna antolatzea. Gazte egunik gabe, festarik ez. Gora mosto gabeko txoznak. Gora Fang. Gora! Gora!